Hau, Bruno da, eta 8 urteko mutiko bat da. Hau Gretel da, eta bere arreba da. Eta hauek bere gurasoak dira. Laurak Berlinen bizi dira, baino, egun batean, amak, Brunori esaten dio Berlinetik Auschwitzera bizitzera joango direla. Orduan Bruno oso triste geratzen da. Eta gainera, etxe berrian, bere arreba ez du berarekin jolastu nahi. Egun batean, bururatzen zaio esploratzera joan daitekeela. Esploratzen dagoenean, norbait aurkitzen du esi baten beste aldean. Biak lagunak bilakatzen dira. Eta orduak egoten ziren beraien artean hitz egiten. Baina bien artean desberdintasun handi bat zegoen.